Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Asier Rikarte dugu platoan, artista multidisciplinarra. Berak kontatuko digu artearen ze arlotan egiten duen lan eta zergatik. Ongi etorri, Asier? Kaixo. Zer modu zaude? Ongi. Ongi? Bai. Eta pixka bat definitu zaitez artista moduan jendeak jakiteko pixka bat nola, ez dakit definigarria den, baina... Ni ez dakit, artista bezala uste dut ez naizela virtuoso area batean zehazki. Bale. Esango nuke, oraindik ikasteko epean edo prozesuan nagoera. Eta esango nuke, batez ere bi vertiente dauzkadala, artista edo... artista bezala, ez dakit, nire burua artista bezala definituko nuken, baita ere pixka bat impostore sindrome horrengatik, ez? Baina... Batzutan kostatzen da, eh? Bai. Artista nahi, ez badirudi... Ez dakit zeintzuk diren como... Mugak edo limiteak. Alde batetik, interprete bezala, lan egin dut 15-14 urterekin hasi nintzen profesionalki zineman. Hasi nintzen Grazia Kerejetak zuzendutako largometrai film batean, bazen Kalebegiak deituriko pelikula bat, eta film hori hainbat zuzendariak, film horretan hainbat zuzendari parte hartzen zuten, eta batean Grazia Kerejetak parte hartzen zuen, eta ni nintzen protagonista. Bazen Donostiko zinemaldiarako. Eta hortik aurrera joan nintzen gutxinaka lan txiki gehiago egiten. Eta orain arte, justo orain urtarrilean bukatu dut beste film bat, protagonista bezala. Eta zuzendaria da Nacho Gebelilla dela Que se mueran los feos, Aida, eta beste hainbat izenburuko zuzendaria. Eta filman interpretatzen dut Carmen Banchi eta Javier Gutierrezen semea. Bai. Ze interesgarria, ez? Bai, bada film bat hitz egiten duela Viajes en el tiempo eta horrela. Ez dakit nola izango zen euskaraz. Bidaiatu, karo, bai. Denbora bidaiak. Bai. Eta orduan ni naiz 80. hamarkadako nerabe bat. Egiten duela denboran bidaia 2022-raino. Bale, ze interesgarria. Bai. Eta hasiera hori 15 urteekin hasi zinen hor zineman, artearekin izan zenuen lehenengo kontaktua edo zuia txikitatik zeneukan artearekin loturaren bat? Txikitatik bai artea asko interesatu zait, baina ez neukan ahalmen edo talentu espezial bat. Hasi nintzen, bai nire lehengusua, gaur egun profesionalki lan egiten duela kamera bezala, produkzio laguntzaile bezala, direkzio laguntzaile bezala eta horrela. Hasi zen, biok txikiak ginenean, largometraiak egiten zituen eta lehiaketetan presentatzen zituen, eta ni normalean aktore bezala lan egiten nuen largometrai horietan, eta hori. Hortik hasi nintzen pixkat, kuriositate hori... Jolas moduan hasi zen, ez? Bai. Hasiera batean. Eta gero antzerkia egiten hasi nintzen, 14 urterekin, Butaka 78 izeneko konpainia eta eskolan, beraiek esker guzti hau da, beraiekin pila bat ikasi nuen, Laura de la Iglesiarekin. Eta lehenengo oportunitatea eduki nuen 15 urterekin, egin genuen hainbat casting, eta hori. Eta nola izan zen azkenean kontaktu hori baita ere antzerkiarekin, ez? Oso ezberdina da zinema eta antzerkia. Bai, egia esan da ni, baneukan extraeskolar bezala kickboxing, egin nituen 5 urte, jendeari asko nola
atentzioa deitzen zaie zeren ez dute nire burua, niri imaginatzen hori egiten, baina Bueno. eta asko gustoko nuen. Claro, azkenean nor da, ez? Profila nire boxeo egiten dut. Bai! Eta igual ez dute antza ematen edo, ez? Bai. Baina azkenean zein da profila, ez? Eta justu utzi nuen, eta esan nuen, antzerkira apuntatuko naiz, zeren betidanik gustoko nuen antzerkia, baina ez neukan inoiz, eduki justo momentua nire auzoan eta dena egiteko. Eta bai, antzerkitik izenemara gauza pilo bat aldetzen dira. De hecho, hasi nintzenean, ni lehenengo egin nuen, primero de carrera egin nuen Valladoliden, arte dramatikoa, 2018 urtean uste dut. Eta bertan gertatzen zitzaidana, irakasleak azaltzen lo que me explicaban. Bai, azaltzen zizuna, ez? Zidatena. Bai, hori da. Bazen, ni justo momentu horretan zinematik netorren, zeren bukatu da neukan Ola de Krimenez deituriko pelikula bat, baita ere koprotagonista bezala, egiten nuen Maribel Verduren semea. Eta orduan lan horren ostean, nengoen interpretazio intimista batean sartuta edo horrela, eta orduan publikora proiektatzea emozio horiek gehiago kostatzen zitzaidan. Eta gero egon nintzen 3 urte gehiago ikasten, egin nuen trasladoa dantzertira, dela Bilboko edo Euskadiko eskola ofiziala publikoa. Eta bertan ja ikasi nuen publikora emozioak proiektatzen eta horrela, eta justo orain pelikula honetan hartu nindutenean, justo zuzendaria esan zidana izan zen. Kontrakoa, en plan, gehiegi egiten nuen, eta orduan, banago pixka bat oreka bilatzen beti. Eta gero, beste nola bertientean nire bizitzan edo horrela, bada pixka bat Euskal Herriko queer mundu honetan lan egiten ari garen pertsonen arteko komunitate honetan eta horrela. Eta bertan ez dago disiplina zehatz bat, bada pixka bat, kontekstua eskatzen duena, gorputza jarri, hitza jarri, liburuak erabili, testuak erabili, performantza edo performance art erabiltzea eta horrelakoak. Bagara kolektibo edo familia bat, deitzen dena Kiki House of Anunnaki, eta bagara pixka bat ballroom munduko, ez dakit ulertzen den teknizismo guzti hauek, baina... Esplikatu nahi baldin baduzu. Bale, ballroom bada underground kultura bat, jaiotzen dela uste dut 70. hamarkadan edo horrela. Badela, batez ere emakume trans, beltz eta latinak sortzen duten espazio seguru bat, eta... Estatu Batuetan sortzen? Estatu Batuetan, Harlemen. Eta sortzen da batez ere etxeen edo familien arteko struktura batean. Orduan, bada nola zu, como la casa que tú eliges, edo familiaren ideia hori. Baita ere, igual, imaginatzen dut, hango unibertsitateen etxeen lotura horrekin eta... Ez dauka zer ikusia unibertsitateekin. Ez, baina hor daukate kontzeptua ez, etxea ez, familia edo ez. Ez, batez ere, ballroomenan, kosta egiten zait niri honi buruz hitz egitea zeren uste dut badaudela pertsonak askoz ere bizitzen dutela, baina bada mundu heterosexual eta kapitalista hori botatzen dituen gorputzak edo marginalizatzen dituen gorputz horiek sortzen dituen erresistentzia modu bat, eta beraz zure familia retxazatzen bazaitu, beste familia bat badaukazu. Bale. Horrela esateagatik. Eske oso komplexua da, hori da, como patro dia. Baina horrela ulertzen da pixka bat kontekstua edo... Bai, eta... Hortik house, ez? Etxearen hori, ez? Eta hortik sortzen da, arte modu pila bat, subarte edo horrela disiplina txiki asko, eta hortik hartu dugu nola herentzia hori, eta batez ere gure helburua bada, bagara Euskal Herrian egon den lehenengo etxea, edo lehenengo horrelako antolakuntza, estatu mailan badaude beste asko, eta ja mundu osan badaude pila bat. Etxe guztien artean badago nola internazional konexio bat,
Gure etxeko ama, bada Anuar, Anuar Deimon, badela gaur egun niretzat Euskal Herrian LGBT kolektiboaren gatik egiten ari duen pertsona oso garrantzitsu bat. Batez ere bera badaukadako bere figura maternala hau ez, edo... Eta hori, ez dakit nola azaldu. Eta hortik hasi nintzen pixka bat arte mota hau esploratzen, bogearen mundua eta horrela. Zer da bogea baita ere, esplikatuko dugu pixka bat, ez? Badago ballroom barruan, ballroom bada subkultura osoa, eta ballrooma badauka kategoria pila bat. Eta boge fem deitzen dena, bada dantza mota bat. Non feminitatea esploratzen duzu, gorputzaren sensualitatea, eta hori. Bada, boge aldizkaritik hartzen diren poseetatik pixka bat dantza bat sortu. Hau da pixka, eske oso zaila da azaltzea ez dut. No la quiero cagar, porque es como... Errespetu pilo bat badaukat kulturara eta euskaraz azaltzea nahiko zaila da. Bueno, pues eskatzen dizugu baita ere pila bat, azkenean, bueno, pues hau da, ikuslegoa pixka bat elkarrizketa jarraitu ahal izateko, errazago, ez? Eta azkenean, zuretzat izango da, oso gainetik esplikatzea, ez? Eta igual, ez da... Gustatuko ditzaizuken sakona edo, baina, bueno, igual gida moduko bat izan daiteke, honetaz ezer ezakien norbaitentzat, ez? Bai, eta hortik gauza pilo bat egin ditugu. Egon nintzen ezbitarrak deituriko nola erreportaje edo kasi dokumentala, bazela urranditan egin zuten reportaje bat, bazela ezbitarra eta orduan baginen hori, Euskadi, Nafarroko hainbat pertsona ezbitarrak, eta hitz egiten gunen gure identitatei buruz, gure bizipenei buruz. Eta ni uste nuen, justo programa hori ez zuela impacto handi bat edukiko, baina pila bat alditan igual festan nagoela edo kalean nagoela, gerturatu da jendea esaten bueno, neska bat azaldu zidan bere txikia denean bada aizpa, edo... Bai, aizpa da bi neska direnean. Bale, bere aizpa txikia. Bai, bere aizpa txikia. Bere aizpa txikia, bere aizpa txikiari asko lagundu ziola... Programa ikusten. Bai, eta justo nitz egin nuen partea, zeren nola baiteko, bai... Ez dakit, zehazketa gainera baita ere Askatasuna institutoan ikasi zuen, bezala. Eta zu ere. Eta hori baita ere, esaten, gaur egun badaude unibertsitatean irakasle batzuk erabiltzen programa eta horrela, pedagogia moduan, eta bihurtu da pixka bat, nola registro edo artxibo kasi historikoa ez eren, ia ez da inoiz estatu osoan hitz egin gure identitatei buruz, beraz hemen egotea. Eta momentu hortik aurrera ikusi dut ja euskal zirkulo askotan edo aktivismoko munduan ezbitarra hitza askoz ere erabiltzen ari dela eta askoz ere suena más a la gente. Eta jende gehiago igual kontzeptua ulertzen du, ez? Eta identifikatzen du. Eta gero ere, beste egunean egon nintzen esan duzuna, Leslie Finger idazlearen liburu bat, orain justo eginda tradukzioa euskarara, justo eginda ingelesetik euskarara, oraindik ez dago gazteleraz. Eta bada liburu oso, ditzen da liburua borrokalari transgeneroak, eta hitz egiten du prehistoriatik orain arte mundu osoan zer egin den ikerketa bati buruz, non bertan ikertzen da ea nazio eta denbora guztietan ea ze paperra jolastu duten transpertsonak, pertsona ezbitarrak eta horrela. Eta eskatu zidaten, tradukzioa Fermintxo egin du, eta eskatu zidaten horrelako nola analisi edo bat egitea, eta elkartu ginen hainbat pertsona eta hori buruz hitz egiten egon ginen. Beraz, zure artea eta zure bizipen pertsonalak oso nahaztutak daude. Bai, nik ez nuken esango adibidez, igual gauza hauei buruz hitz egitea plato batean edo
katakraken artea dela, zeren ez daukat beraz teknika edo bat, baina bueno, niretzat ez da guztiz importantea jakitea zerbait artea edo artea ez den. Batez ere nahi dudana bada ongi bizi, prekarietateatik ihes egin, eta alde moduan inpakto positibo bat sortu gorputzaren bitartez, ez? Orduan gauza hauei buruz hitz egitea inpaktu handi bat eukitzen badu, pozten naiz. Aurrera, noski. Eta gero, esan duzu baita ere, dantzertite egon zinela, eta nola izan zen esperientzia hori, ez? Nahiko eskola berria da, ez? Bai. Eta nola dago asuntoa, ze oraindik Euskal Herrian ez zegoen horrelako eskolarik, ez? Ja, niri eskolatik bota didate zeren egon naizenez pelikula rodatzen, egon naiz, ez dakit, 2 hilabete horrela joan gabe, Eta nola hartu zenuen hori, ez? Batzutan, igual ulergarria da beste eskolaren aldetik, ez? Haiek nahi dute, zu kurtso batetara joaten baldin bazara, klasetara joatea, ez? Ulergarria da, ez? Baina beste aldetik, ez? Azkenean eskola hori dago gero artista profesionalak sortzeko, ez? Orduan, pixka bat malgutasun hori igual beharrezkoa izango litzateke, ez? Bai, egia esan da publikoa denez, ez dakit zehazki ezin den nola terminologia zeren prezio publiko bat badauka eta ez dakit konzertatua den, da Euskadiko gobernua badaukala, bai, orduan badago nola konstituzioan artikulo bat, edo ez dakit zer, esaten duena hainbat faltekin bota behar dizutela. Orduan ez da eskolaren Bai, ez da eskolak erabakitzen duen zerbait, baizik eta badagoela gobernuaren menpe edo. Bai, bada zerbait instituzionala, orduan. Bale. Beraz, onartu behar izan zenuen? Onartu behar izan zenuen. Bai, no me quedaba otra. Baina, baita hor, erabakia izan zenuen, ez? Azkenean, aukera hori, pelikulaen aukera hori, ikusi zenuen argi eta garbi hori egin nahi zenuela, ez? Hombre, eske aukera oso handi bat da, gainera Prime Video produzitzen du eta horrela eta diruarengatik baita ere laguntza handi bat da. Eske ez dinuen ez etzezan. Eta nola izan zen prozesu hori, horrelako figura potenteekin, ez? Artearen munduko edo antzerki edo zinema? Hasieran bazen como... Presio pixka bat? Bai, oso intimidantea. Claro, bai. A ber, bai, Ola de Krimenez pelikulan egon nintzen aktore famatu nahikorekin, Maribel Verdú, Antonio Resines, Paula Etxabarria eta horrela, baina justo honetan paper garrantzitsuago bat baneukan, nahiko zaila zen niretzat paperra oso ezberdina delako niregan. Nolakoa zen? Bale, nire pertsonaia Rodrigo deitzen da, eta bada como pizkat kanaia, oso basikoa. Komedia bat da eta bada pizka bat baita ere komedia puntu handi bat daukan pertsonaia. Beti badago neskei buruz pentsatzen, oso sexuala da, oso primarioa, 16 urte ditu, oso friki da, komikien mundua, bada bere pizka bat unibertsoa inguratzen duena, eta hori. Eta nola egiten duzu prozesu hori, zuretik oso aldenduta dagoen pertsonai bat eraikitzerakoan, nola egiten duzu prozesu hori? Niri asko laguntzen didana bada gorputzetik lan egitea. Eta ni hori buruz hitz egiten entzuten nuenean, arraro egiten zitzaidan hasieran zen esaten nuen gorputzetik nola, eta pentsatzen duen zela zerbait oso virtuosoa, non zure gorputzaren parte guztiak dominatu behar zenituen, como marioneta bat, bazen bezala. Baina gero ulertu nuen, azkenean, niri laguntzen didala, nolabait igual, postura korporala aldatzen, batzuetan bada pixka bat nire kasuan paranoikoa, osea, igual niretzat ja bizkarra beste moduan jartzea gesto maskulino batera eramaten dit, edo burua beste alde batean jartzea ahotsa aldatzen du proiektatzeko orduan, baita ere pixka bat bada mailana, ez? Osea, pertsonaia oso ongi aztertu, jakin bere helburuak. Saiatzen naiz oso intuitiboa izaten,
Osa, niri kosta egiten zait honi buruz hitz egitea, zeren oso paranoikoa naiz interprete bezala lan egiten. Vale. Zeren, eske inseguritate pila bat dauzkat. Eta batzuetan saiatzen naiz pentsatu gabe egitea, ez? Zeren, pelikulan bai esan zidan zuzendaria, fijatu zela, gehienetan asko pentsatzen nuenean gauzak edo asko galdetzen nionean gauzak blokeatzen nintzela. Eta jolas moduan sartzen nintzenean gehiago bilatzera eta esploratzea beste aktorei entzuten, beste aktoreekin konektatzen, eta batez ere eszenak eskatzen duena bilatzen, errazago egiten zitzaidan lan egitea. Baina gaur egun ez daukat metodo edo sistema konkretu bat. Ari zara orain bilatzen, ez? Baita ere ez da bakarrik pertsonaia sortzearen lan bat, zeren baita ere komedia bat da. Orduan komedia ritmoa badauka oinarri bezala. Orduan bilatu behar duzu komedia hori sortzeko modua, eta baita ere zure lan egiteko modua beste aktoren lan egiteko moduarekin ongi eramatea, eta badira, kasu honetan, 30 igual urte daramaten aktore profesionalak. Orduan haietaz ere baita ere ikasiko zenuen pila bat. Uste dut nire bizitza osoan ikasi duan momentu handiena izan dela. Igual bai pertsonalki eta bai profesionalki. Interesgarria, beraz. Bai. Baita ere, hazkunde hori pertsonala ere ematen dizun lanbide bat delako, ez? Bai, niretzat antzestea oso, es como liberador. Ez, zeren permititzen dit pixka bat. Nire ustez, beti auki dut, niri inposatutako roletatik ateratzeko behar bat, ez? Eta antzestea askatasun hori ematen dit, ez? Agian duzuna izan zaitezke. Claro, ez? Agian bai boge munduan nire feminitatea esploratzeko eta empoderatzeko askatasun hori ematen dit. Igual antzesten nire maskulinitatea bilatzeko eta edo berarekin bai kontaktu bat jolasteko ahalmena ematen dit. Orduan, niri askapen hori asko gustatzen zait. Eta batez ere gustatzen zaidana bada jendea esaten didanean edo esaten badit. Beste pertsonai oso urrunak interpretatzeko ahalmena ikusten didatela edo hori ez dakit badaukadan edo ez, baina uste dut baietz. Bueno, imaginatzen dut baietz, egin duzu, ez? Bai. Ahalmena baduzu. Uste dut. Eta hori da, askatasun horren bila zeunden artea edo antzerkia profesionalki ikasteko autua hartu zenuenean? Askatasun horren bila? Osa, hori bazen nire motivazioa. Hori da. Ba, egia zen ez dakit, batzutan egiten ditugu gauzak eta ez dakigu zergatik. Osa, noizbaitean pertsona gustatzen zaizu sexualki eta ez dakizu zergatik. Eta gero ja analizia egiten duzu. Eta arte munduan baita ere horrela da, ez? Batzuetan diskurtsoa obra ostean, obra esaten da euskaraz? Bai, obra edo, bai. Lanaren ostean agertzen da, osea, zu bat-batean arte lan bat egiten duzu, eta gero analizatzen duzu, aztertzen duzu eta esaten duzu, horregatik egin dut. Osea, batzuetan teoria praktika ostean agertzen da. Orduan, ni antzerkia egiten nuen, ez nakien zergatik. Baita ere uste dut pertsona nahiko egozentrikoa naizela, orduan badago esa cosa de gustatzea, ez, eszenario baten gainean egon, jendea begira, urduritasuna sortzen dizu, baina baita ere gustoko duzu, ez? Eta... Barkatu, baina interesgarria iruditzen zait, esan duzuna leno, ez, nahiko inseguroa zinela, zentzu batzuetan, baina gero hori, gustoko duzula, ez, begirada hori zuena sentitzea, orduan, hor jendeak pentsatu dezake ez, pixka bat, bueno, pues, ez dutela bat egiten, baina egia da askotan horrela gertatzen da, ez? Bai, nire ustez, aktore edo aktoresa bat kontradikzioa behar du beti lan egiteko. Zeren
Vulnerabilitate hortik lan egin behar duzu, zu pertsona oso kuadrikulatu, indartsu edo horrela baldin bazara, ezin dituzu zure identitateko unibertso Guztiak igual guztiak, landu edo. bai, esploratu edo horrela. Eta esaten duzuna, ni antzerkian hasi nintzen, txikitatik gustoko nuen, txikitatik mozorratzen nintzen, antzezten nuen nire gurasoen aurrean, klasean, beti danik egin dut. Ez dakit nire parte bat da. Nire lagunak esaten didate, kalean nagoenean baita ere antzezten dudala, ratosan badaukat, gustatzen zait pilo bat, igual telesail bat ikuste eta hitz egiten duen bitartean aktorea memorizatu eta gero egin, eta, ez dakit. Bueno, egia da, gainera, norbaitek esan dezakez, gurekotasunera egiten dugun guztia performance bat dela, ez azkenean? Bai. Paper bat egiten ari garela. Bai, azkenean, eta genero aldetik baita ere, ez hori hitz egiten genuena, performance bat bada guztia, ez? Eta profesionalki deskubritzen duzunean, baita ere pertsonalki afektatzen zaitu. Ez dakit zehazki zer nola azaldu guztia gure bizitzan performance bat dela, baina uste dut gure gorputza, gure ahotsa, gure aukerak, gure lekuetan mugitzeko modua eta dena etengabe aldatzen ari garela, kontekstuaren arabera, helburu baten arabera, eta beste pertsonaren arabera, ez dakit. Eta baita ere performance arta ipatu duzu lehen, no? Bai. Eta nola definituko zenuke performance arta edo nola esplikatuko zenuke pixka bat? Ez da oso ezaguna hemen, ez nuke esango. Eta... Bai, bueno, egia esan da, Iruñan badaukagu... Abel Azkona. Bai. Ni ez dut nire burua performer bezala definitzen, eta ez dakit ia noiz baitean egin dudan performance art. Bai, beste egunean egon nintzen lagun batekin, hori pixkat reflexionatzen ez, ballroom aldetik edo boge aldetik egiten genuen akzio guzti hauek performance... Moduko bat diren, ez? Bai, zeren azkenean bagaude espazio publikoak hartzen, gorputzaren bitartez, ez dago fikzioa erdian, zeren bada guztia errealitatea, badago puntu hau dela como... Interakzio modukoa bete. Bai, interakzioa publikoarekin, ez dago planeatua. Bai, ez da happening bat da, ez dago... Claro, ez dakit teorik... Antolatua edo... Edo zer gertatu alda, Hori da. eta hori bilatzen dugu baita ere. Hori da. Eta baita ere... Zuzenekotasun hori. Bai. Osea, dauden elementuekin eta dagoen momentuarekin lan egitea, Bai. eta gertatzen denarekin lan egitea, ignoratu gabe. Bai, teorian asko teoria nahiko irakurri dut performanceari buruz, klasean lan egin dugulako eta zehazki arlo hori asko interesatu zaidalako txikitatik. Gogoratzen dut Ulai, Abel Azkona, Marina Abramovic, guzti hauek txikitatik YouTubeen bideo guztiak ikustea, entrevista guztiak ikustea, Wikipedian bilatzea, asko impactatu dit mundu hau txikitatik. Hori, performance ez dakit definitzen egia esan da, eta ez dut egin nahi, zeren ez dakit konkretuki, prefero dut isiltzea, baina... Bueno, baina bai esan duzun elementu guzti horiek bai egia da, ez? Bai. Zuzenekotasun hori gorputzetik ez sortzea, fikzio hori gabe, antolatu gabe. Orduan, bai, uste dut, zentzu horretan performance munduko hainbat elementu... Erabiltzen dituzu. Bai, erabiltzen ditut ni eta nire etxeko kideak, bai. Baita ere, justo batzutan dirudi, kontekstu honetan, telebista egiteko fikzio egiteko modu berri honetan, gaur egun, telebistan eta horrela, batzutan dirudi dokumentala edo performanza bilatzen dela, zeren askotan agentziak eta horrela bilatzen dute aktore zehatzak, Bai, badauk... profila ematen dutuen aktore, ez
interpretaziorik egiten ez dutenak, ez? Bai. Justo behar dute pertsona hori beretaz egitea edo. Bai, hori gogoratzen dit pixka bat performance edo dokumental mundura. Ni egia justo esango nukeen modu kontrakoa naizela. Fikzioan, behintzat. Bai, ez dut, ia inoiz ez didate hartu nire burutik gertu dauden paperrak egiteko. Eta aldi askotan egin ditut castingak igual, bai, imaginatu ez, queer pertsoneak egiteko eta horrela eta ez didate inoiz hartu. Eta gero egiten ditut castingak gizon heterosexual bat interpretatzeko eta hartzen didate beti. Misterio bat da, beti esaten duen. Aktore hona zara orduan. Suposatzen dut ezakit. No, aktore hona ez, bakoitza badauka bere bideak. Igual pertsona batzuek errazago lan egiten dute beraietatik gertu eta niri igual koste egiten zait, nire burutik gertu dauden pertsonaiak interpretatzea. Eske zaila da baita ere nik uste, zure... Bai. Ze batzutan, igual kanpotik bai argi ikusten dute eta niri geratu egin zaitez, kanpotik bai zuzara pixkat horrelakoa edo horrelakoa eta ez zure burua horrela definitzen edo ikusten. Bai, Carmen Matxik azaldu zidan bere ikuspuntutik askoz errezago dela distantziatik lan egitea pertsonai bat, zeren zure burutik lan egiten duzunean, azkenean ez dago distantzia hori metaforikoki esateko, begiratzeko ez, eta... Zaila delako ez, gure burua modu neutral edo objektibo batean analizatzen, ez? Bai. Eta gero, prekarietasuna ere aipatu duzu lehenago, ez? Eta, hemen daukagu sos arte eszenikoak, eta sos hau bai eraiki genuela, ez? COVID-aren kontu guzti hau gertatu zenetik, azkenean nahiko larri bilizerelako arte eszenikoetan lan egiten zuten jende haunitz. Baina baita ere, erreferentzia egiten du pixka bat, nola industriak nahiko baldintza prekarioak dituelako, ez? Eta horri referentzia egiten dio. Nola ikusten duzu zu egoera? Edo nola aldatuko zenuke, edo... A ber, eske ez dut ia ezagutzen artistak ez daudenak prekario, nola esaten da? Modu prekario batean. Modu prekario batean bizitzen. Arazoa, badauka sustrai argi bat, ez, edo badela gaur egun bizi garen sistema ekonomikoa pixka bat, eta orduan bizi gara momentu batean edo horrela, esateagatik non produkzio modua bilatzen du gauza azkarrak, errazak, eta sistema barruan funtzionatzen dutenak. Orduan artista bat baldin bazara, ez dagoena rekorrido zehatz bat, eske ez dakit azaltzen, ulertzen ari didazu. Zaila egiten zait batzuetan gauza hauek euskaraz. Oso ondo ari zinen, Bai. Oso argi ikusten ari nintzen. Hori, eske ez dakit nola saldu. Bai, agian produktibitate hori bilatzen duten, ez, edo? Produktibitatea. Osea, beste gunean entzun nuen TikTok bat, ikusi nuen TikTok bat, esaten zuena celebrityak azkenean gaur egungo munduan haien lana badela referentzia bezala lan egitea produktibitate sistema barruan, osea, ez azkenean celebrity bezala jartzen dizuten lana bada hori, como ejemplo edo adibide bat izatea. Orduan nire ustez, zure artea ez baldin badu funtzionatzen sistema... Horren adibide moduan edo? Bai, pixka bat zailagoa izan alda, ez dakit. Baina eske azkenean artista mota guztiei gertatzen zaie, baita ere mainstreamean dauden artista askok prekarietatean daude. Orduan ez dakit, igual diskursoa hau sartu dut, pero tampoco tiene mucho sentido. Ez dakit... Batzutan egia da, aibatu duzuna ez, batzutan petxatzen dugu, eske ez dakit berdintzait. Bazegoen... Una Sugalde ditzen da, aktorea. Ez dakit orain. Badago, aktore nahiko potente bat,
eta duela gutxi dintu nuen irratian, eta hitz egiten zuen nola, edo Kandela Peña baita ere, berak askotan esan du, ez? Azkenean, behitu eta bada pertsona bat pila bat lan egiten duena, mainstreamean dagoena. Hori da, baina gero, esaten du, ez? Osea, ni azkenean, aurten ez dut lan egin, karo, guk ikusten duguna da azkenengo produktua, ez? Eta ikusten dugu telebistan edo zineman edo dena delakoa. Baina gero, klaro, hain prozesu potenteak dira denbora motz batetan gertatzen direnak, baina gero gainontzeko denbora guztia ez zer, ez? Adibidez, aipatzen dugu askotan, saioan, nola Frantzian daukate intermitens deitzen den bat, ez? Eta artista eszeniko askok baldin badaukate... Bai, entzuta daukat. Bai, konpainia baten barruan, ez? Eta bolo edo ikuskizun zehatz batzuk baldin badituzte, baina badute nolako, horrelako soldata moduko bat edo hilabetero, ez, mantentzen diena, egonkortasun hori ematen diena, ez? Eta, karo, azkenean horrelako sistema batean, artista baten lan igual ezin duzu neurtu, 8 ordu eta... Claro, hori zan nahi nuen, baina ez nekien nola bai, ulertzen ari nizun, bai, prozesuak ezberdinak direla. Bai, hori, egonkortasun hori lortzea oso zaila da. Eta lortu nahi baduzu baita ere, aurrezteko eta zure ekonomia antolatzeko ahalmen eta gogo asko behar dituzu. Bai, uste dut hori dela arazoa, ez? Oinarriz edo esaten den bezala. Egonkortasuna oso zaila dela lortzea eta estatuan ez dagoela egonkortasun hori lortzeko ematen diren nola baliabideak, ez, artistentzat. Beraz, zer behar dugu? Behar dugu estatutik sortzen diren hainbat baliabide egonkortasuna bermatzeko. Eta egonkortasun hori bermatzen badute, arte mundua asko ugarituko da, anitzago izango da, eta hori zenen azkenean, zu artista bezala jateko diskurtso batzuk errepikatu behar baldin badituzu, arte hori ez da hain anitza izango edo hain puro, ez, esateagatik, zeren badago ja oso kondizionatua beste faktoreen gatik. Horregatik askotan, baliabide gabe dauden jende askok, eta askotan pobrezia kontekstuetan sortzen dira arte mota oso interesgarriak, ez, undergroundean, zeren bada mundu bat oraindik ez dagoena filtroietatik pasatua, ez? Bai, gero gertatu aldena eta normala dena, bada undergroundeko artista bat ezagutagoa egiten denean, produktu mainstream bat sortzen da, ez? Sortzea edo sortu nahi izatea, baina askotan hori jendea kritikatzen du, ez? Baina normala da. Claro, azkenean, sistema honetan bizi gara ez, eta azkenean pertsona hori ere, bere artetik bizi albaldin bada, normala da baita bide hori hartzea. Horregatik uste dut, beti kontekstu txikietan, bai artean, bai politikoki, arlo guztietan, kontekstu txikietan eta gizarte eskemetatik at dauden zirkuito txikietan, askotan sortzen dira, gauza batzuk direla impresionanteak, ez daudelako diskurtso batzuk errepikatzeko baliabideak edo ez dakit. Bai, interesgarria. Komentatu duzuna baita ere hasieran, ez? Nola sortu zen ballroomeko guzti hori? Bueno, ballroom justo bitxia dena bada mundu, imitatzen duela Amerika, el sueño americano. Bai, American Dream hori. Bai, American Dream imitatzen du, eta badira justo Amerikan... Kritika eginez, ez? Pixka bat edo, ez? Bai, baina ez, gehiago jakin nahi duten pertsonentzat, gomendatzen diet dokumental bat deitzen dela Paris is Burning, Jenny Livingstoneena, eta oso ongi ikusten dira parte guzti hauek. Kritikatzen duena askotan bada sistema horren barruan pertsona bat bere genero edo bere arrazarengatik ezin sartzea edo ezin izatea aukera berberak, eta orduan mundu
subkultura honetan demostratzen dute beste pertsona bezalako aktitudeak eta talentuak dauzkatela, baina ez du zertan behar kritika bat egiten sistemara. Ez dakit. Bai, baina, bueno, azkenean hori baita ere, bueno, edo nik kanpotik bai ikusten Claro. da kritika moduan. Osea, igual hori ez da... Konsekuentzia, Claro. bai, ez dakit. Igual ez oinarrian, igual ez intentzioan, baina bai gero... Baita ere pertsona zuria bat izan eta horrela, ballroom munduari buruz hitz egitea eta Claro. politikoki analizatzea, Zaila egiten zaitu. bai, zaila egiten zait eta ez dut uste nire paperra dena, orduan. Honi buruz prefiero dut asko ez hitz egitea eta adibidez, nahi baduzue, ba, igual, Liburuak Anuarrekin edo. hitz egin baita ere, bere bizipenengatik askoz ere gertuago ulertu aldu mundu hau, ez? Bai. Baita ere, bueno, dokumentalak eta liburuak eta Bai. aipatzea, hori interesgarria da, ez? Bai. Vale. Eta baita ere badakit ekarri duzula guretzat Bai. zintxo bait. Erakutsi. Bale, karri dut, beste egunean egin genuen, bueno, hori badira nire bi mundu horiek, ez? Beste egunean egin genuen Boge Night eventu hau dela bazen Boge eta Ballroomekoa, egin genuen Zizurren, eta nola esaten dut trofeo euskaraz? Saria. Nire sariak ekarri ditut. Osa, sariak irabazi zenituen. Bai, Hans Performance. badira hau, Hans Performance dela Eskuekin. eskuekin ilusioak sortu eta horrela. Gero Runway, badela desfilatzea modu nire kasuan exageratu eta feminino batean. Eta Baby Performance dela, uste dut direla, urte bat baino gutxiago dramagun pertsonentzat, eszenen, ez entrenatzen, baina eszenen visible urte bat baino gutxiago dramagun pertsonentzat kategoria dantzatzeko. Como actor revelación, ¿eh? Horrelako zen. Bai, hori bai, justo bada como ballroom munduan aktore revelación. Baby Performance. Bai, eta hori, eta gero ekarri dut, bueno, hau usten dut hemen barruan edo? Noski, gero utziko ditugu hemen platoan ikusgai, Vale. zure presentzia hori izateko. Vale. Eta gero ekarri dut liburu hau, dela Bodas de Sangre, justo egin nuen Valladoliden frogabideetan, sartzen zen testuetako bat, eta hori. Eta ze polita, Bodas de Sangreko portada hori ez dut inoiz ikusi. Ba, ni baita ere. Osea, nik ez da ere. Bai. Egia esan da, hau ez zen frogabideetarako neukan liburua. Aha. Zeren liburu hori utzi nion lagun bati eta oraindik ez dit bueltan ekarri. Mezua, bidali ezu mezua. Zure kamerara, bueltatu mezua. Gaina ez daki euskaraz, osea. Eta bazegoen hau etxean dela nire amarena eta hartu dut. Baina, bueno, importa dena da testua. Claro, noski baietz, baina mitiko, testu mitiko bat. Bai, eta hori dira nire objektuak. Ba, primeran, eta horrelako show, Vogue Night eta horrelakoak egite dituzue askotan? A ber, antolatu ditugu orain arte bakarrik ofizialki 3. Lehenengoa izan zen... lehenengoa ze urtean izan zen, uste dut 2019 urtean, nola ditzen da, me van a matar, baina Navarreriaren goian dagoen plaza hori, katedralaren... Wow, bale, ni ere ez dakit izena. Bueno, San Jose, izan daiteke? San Jose, igual, ez dakit. Bai, Navarreria eta Caballo Blanco artean. Bai, hori. Bueno, plaza horretan egin genuen katedralaren aurrean, gure lehenengo... hori horitzen naiz, bai, horretan. Bai, nahiko jende pilo egon zen. Hori zen COVID baino lehenago, Bai, eta etorri zen, hori, gu ez nuen euspera, haur txiki pila bat, Amona eta bueno, ez dakit nola esaten den. Aiton Amona. Aiton Amon pila bat. Ez zen San Fermin txikin edo? Bai, San Fermin txikito. San Fermin txikin, ez? Bai, eta hori izan zen gure lehenengo... Gaua edo. Bai, gure, bueno, bazen... Arratsaldean, ez? Bai, gure lehenengo kiki bol deitzen dena. Vale. Eta gero bigarrena egin genuen Jazarren. Jazarren. Berta, hori izan ikaragarria, zeren etorri ziren Berlinetik, Parisetik, Madriletik, Bartzelonatik, artista... Ugari. Bai, artista ugari, eta gainera eszena, mundu osoko eszenan garrantzitsuak direnak. Eta etorri ziren gure mundua ezagutzera, eta hemengo eszena txikia ezagutzera.
Eta gero esan zuten haietako bat, bueno, bi, esan zuten Instagramean, zirenak Parisekoak eta Berlinekoak, hemengo estena iruditu zitzaiela benetako ballrooma, benetako kultura errepresentatzen zuela, eta ikaragarria iruditu zitzaiela. Eta hori guretzako izan zen. Kriston oparia, ez? Bai. Eta hori, orain 3. eduki genuen beste egunean Zizurren. Oso ondo. Bai. Urrengoetan ikusten zaitu. Bai. Eta gero, bukatzeko ja, Bai. arte eszenikoak ordez, nik galdetzen diet gonbidatuei, aber zer jarriko zuten, ez? Aukera izango balute, prekarietatea edo larritasuna alde batera usteko, eta zer mezu positiboren bat. Bale, izan behar da positiboa. Bueno, edo ez, baina... Osa, izan behar da eslogan bat bezala, ez? Bai, zer jarriko zenuke, arte eszenikoak zer? Ui, ez dakit. Zer behar dugu edo zer behar dute arte eszenikoak edo... Nire ustez, behar dugu pixka bat orain egiten ari ganena, ez? Arte eszeniko munduan gauden pertsonak elkarrekin elkarri hitz egin eta bildu eta... Elkartasuna, orduan. Elkartasuna, igual, bai, dialogoa, osea, como... Bai, ez izatea hain individualista eta hain... Bai, bueno, batzutan ez da ia individualista, baina ez dugu pensatzen, ez dugu helburu bezala erakundeak edo... Bale, saretze hori edo. Saretze hori. Orduan, arte eszenikoak saretu, ez? Primera, oso ondo. Juan Bañolen jarri zure elementuak, hemen, gure platoa hornitzen. Vale. Horrela, elegante usteko. A ber, hemen. Primeran. Beste libuaren ondoan. Eta hau utziko dut. Baby performance? Bai, beste biak eramango dituzu. Bai. A ber, ez dakit non utzi ezer ez estaltzeko. Ba, igual hementxe edo... A ber, mantentzen... Primeran? Pues ya está. Oso ondo, mila esker, Asier, etortzeagatik. Vale. Eta zorte hon, proiektu guztietan. Eskerrik asko.